Jontxo, emozio asko pilatzen dira, ez? Nik ezakit, batetik esango nuke normaltasuna, hau da, topagunean normala da, urte batzuen ondoren, lehendakariak aldatza, eta nik uste gaina ezinbestekoa dela. Alegia, bazkide garen elkartetako ordezkariak pasa behar dugula, zuzendaritzatik, lehendakaritzatik, eta gainera horrela elkarte desberdinak ere, implikazio gehiago dute eta ezagutza handiagoa, eta bestetik ere topaguneak berak ikuspegi zabalagoa du. Alde horretatik, guztiz normala den egoera badago. Bestetik, satisfazioa ere bai. 4 urte intenso eta komplexuak izan dira, baina gauza asko ere egin dira, eta orduan, nik uste gauza askoren satisfazioa eta gustu ona eta badara madala, ez? Pena ere bai, pena ematen du. Hemen 4 urtetan ibilita ero, irateri pasata, baina horrek ere pena pixatez irateri pasatatik. Eta gero itxaropena, ikusten dudalako iratik hartuko duela, eta nik itxaropen guztia daukadalako, iratirengan, iruditzen zaidalako lehendakari fenomenal bat izango dela. Orduan, alde horretatik, emozio diferente asko pilatzen zaizkit, ez? Eta gizu nola zauden iratu. Bai, begira, holako trasbaseakin, ez? Lehenengo emozio horrekin gelditzen ez baita, nire alde horretik, posa baita, ez? Topaguneak, nigan ikusi duelako, nirekin lan egin edo elkarrekin egoteko gogo hori, erantzunkizuna baita, ez? Azkenean, Kikeren ordezkoa, Kikeren ondoren nator. Ez, orduan, Kike oso handia da, ezagutzen dugu, eta, hor ere, espektatibak, ez? Ze behar du topaguneak, ze espero du jendean nigatik, eta hori, orduan, alde horretatik, pixka bat, bertigo pixka batekin ere, bai, aitortu behar dut. Baina gero, batez ere, hori itxaropena, posa, eta lan egiteko gogoa, ez? Azkenean, zuzendaritzan be hainbat urte banua, geu elkartean ere, hainbat urtetako ibilbide horretatik, orduan, uste dut, aritua pixka bat naizela, hainbat saltxatan eta ibilitakoa, eta ilusio hori badakadala, nire asmoa da batez ere Araba eta Gasteiz hori ere pixka bat balioan jarri, eta ia topagunetik eta lortzen dugun, eta gero amaitzeko beste emozio batekin, eta da arrotasuna eta posa, eta pur bat bai, zer esan, guzti hori gustatzen zaigu ere, holako rekonozimentu bat. Orduan, ni lanera nator eta elkarrekin egingo dugu bide bat, eta etzara inerrez libratuko gutaz. Jakizu! Nik uste gaina irati, zure kasuan, topaguneko zuzendaritzan 3 bat urte bai? Bai. Aurretik geu elkartean, mugimendua oso barrutik ezagutzen duzula, eta hori sekulako abantaila da, sekulako bermea da, eta nik sentitzen dut gaina hori, pixate errelebo, ze batzutan izaten da, ez da hori entzuten nion, erreleboa eman, ez bota, eta kasu dela, erreleboa pasa oso modu naturalian, ez dela, haber zein edo ez, eta gainera, irati lehenengo momentutik gaina oso kementsu eta oso ilusionatuta, beraz, persona gazteago bat, gazteiztarra, emakume ikuspegia ekarriko duena, nik uste eta aportazio oso importantea izango dela. Eskerrik asko horregatik. Eta batez ere, topagunera, natorrela zuzendaritza batera, lantalde batera, ez nagoela bakarrik, eta, Jasone ez dago hemen gurekin, baina Jasone guretzat ere betik izan da, ez? Mugarri oso handi bat topagunean, eta horreko baten Jasoneri esaten nion, ezin dut ezer apurtu. Dana ondo doa, esan nahi dut, topaguneak badauka ibilbide bat, badauka inertzia bat, badauka estatus bat, badauka momentu bat, gainera orain kongresuarekin, orduan, ni nator laguntzera, akonpainatzera, eta, pixka bat, lehen esan duguna hori, emakumea, eta Gasteiz, Araba, ikuspegi hori pixka bat igual txertatzera, edo irudi hori islatzera. Baina berez, pozik nator. Bai, egia da, 4 urte hauek izan diela 4 urte intenso eta komplexuak, ez? Horretzen ez, lehendakaritza hartu nuenean, esaten ni nun egin dezaket nire ekarpenik handiena, segurazki, elkarteekin, mugimendua indartu, elkarteekin egon, eta hori izan lehen idea, eta hortan asterak indua zela, etorri zen COVID eta dena gelditu zen, ez? Eta orduan, horrek baldintzatu ditu 4 urte hauek.
eta hor nabarmenduko nukena da mugimenduak izan duen indarra eta kemena eta nola jakin duen egoerari aurre egiten, ez? Uste dute oso urte zailak izan ziren, bueno, denon ezin jakin hori, ez? Hau nora joango da, zer gertatuko da, eta bueno, horri aurrera egin zaio, besteak beste, nik uste bi faktorerengatik. Bata da, topaguneak duen lantaldeak eutsi egin ziolako erronkari, eta bestetik mugimenduak berak, Euskal Elkarteak ere, ikusi zutelako egoera harri ezin ziotela bakoitza bere aldetik erantzun, eta egon zela gerturatze bat, egon zela bateratze bat, eta egon zela trinkotze bat, ez? Eta horrek ekarri du, urte hauek gero emankorrak izan direla. Lau urte hauetan, nik uste, aurrera pauso senduak eman direla, ez? Etor, ez da, burura datozkidan batzuk gero lagundu, iratia baten bat horrela. Baina, aipatuko nuke, bi euskaraldi egin ditugu. Eta lehenengoa oso kolokan, bigarren edizio oso kolokan egon zen, baina, bueno, erabaki hartu zen egiteko eta uste dute erabaki klabe bat izan zela, eta bere muga guztiekin lortu genuen euskararen gaia ez ateratzea agenda soziopolitikotik, ez? Bueno, goratu behar dugu, orduan korrikarik ez zen egin, euskaren festak ez ziren egin, eta egin ahal izan zen ekimen, esango nuke, haundi hila bakarra, euskaraldia izan zen. Eta, bueno, eta ez genuen agenda galdu, ez? Gero bestalde, iparraldea edatu gara. Lortu dugu, Ipar Euskal Herriko topaguneare sortzea. Hainbat elkartere sortu dira. Kukulaizi sortu da, ez? Aisialdi taldeen koordinazioa sortu da. Nafarroan aldekotasuna lantzeko, nik uste lan ildo potente bat jarri dela martxan. Bueno, nik uste horrelako hainbat hildo ere, zabaldu direla, hain justu ere, egoera oso komplikatu batean, eta horrek pixat mugimenduak daukan ekintzailetasuna, ekimenerako gaitasunare ageria dutzi duela. Nik hori aipatuko nuke hori, ez? Bai mugimenduak, bai euskal munduak, euskal gintza, gure bazkide elkarteek eta daukaten erresilientzia hori, ez? Erresilientzia da, egoera zail horietatik ataratzen duzunean zure honena eta buelta bat ematen diozunean, eta indartuta irtetzen zara. Egia da asko sufritu dugula, nik bai topagunetik, baina baita geu elkartetik ere pandemia asko sufritu genuen, baina horrek ere ekarri ziguna izan zen, aurrera jarritu behar dugu bai edo bai, zeintzu dira gure erramientak eta guazen horri zuku ateratzera. Eta adibidez, zuk aipatu dituzun ekimen horietaz gain, kontzientzia oso sendoa daukagu onlinekotasuna, digitalidadearen garrantzia. Lehen izan zen, baina digitala, baina aurrez aurre, baina oinek konturatu gara, digitala eta aurrez aurrekoa ez doazela paraleloa, batera doatozela. Bizi gara digitalean eta aurrez aurrekoan batera. Eta ze pixua daukan bata eta besteak. Nik uste dut hori ere, azpimarratuko nuke eta alde horretatik topaguneak ere, bai kulaiziren bitartez, euskaraldiaren bitartez, ez, onlinekotasun hori, 21. mendean, derrepente sartu ginen brausta, ala beharrez. Eta irten gara, ilusionatuta, eta ikusi ditugulako bideak. Gero da, baliabideak nola norekin hori da landuko duguna kongresuan ere bai. Bai, eta gero, honek ere ekarri digu, eta hori zuzendaritzan ere, askotan atera dira horrelakoa egoera aldatzen ari zaigu, erronkak aldatu dira, pandemiak aldatu egin ditu gure bizitzak, gero eta zailagoa da elkarteak sortzea, guneak sortzea, gure ametsa zen euskaralditik herri batzordeak egonkortu eta hortik euskal elkarteak sortzea. Batzuk sortu dira, baina ikusten dugu individualizazio prozesuak ere handiak direla, orduan nik uste erronka horri ikusi ditugula, lehendik zeuden erronka batzuk badira eta pandemiak areagotu dituenak, ez? Eta nik uste egun mugimendu sozial bat gara eta momentu honetan mugimendu sozialak martxan jartzea, egituratzea, komplikatua da. Jende asko dago prest laguntzeko gauza puntualetarako, baina guneak sortzea, motoreak sortzea, erantzukizunak hartzea, nik uste hori gero eta gehiago kostatzen dela. Eta guk behar ditugu horiek ere orduan, gero ikusten ari gara, pandemiak ekarri du ikusentzunezkoen konsumoa, biderkatu da erderaz. Etorri berrien inguruan, sortzen ari zaizkigun, erronka berriak ditugu.
globalizazioa, individualizazioa, guzti horrei nola erantzun, hori nahi dugu hurrengo kongresuaren bidez, ez ikusi, zer egin beharko luke, topagunea bezalako mugimendu batek, erabileran jauzi bat eman ahal izateko, zein da gure funtzioa. Hurrengo 10 urtetan nun dauzkagu erronka nagusienak, eta nik uste hor batzuk aipatu ditugu, baina gehiago ere badira. Topagunea bera ere, 21. mende honetan murgilduta pandemia baten ostean eta orain dela 10 urte, aurreko kongresuan hartutako erabaki horiekin konturatzen ginen berriztu egin behar genuela, refreskatu eta batez ere orduan markatutako hildoak eta hori garai hartako kantxa batekoak zirela, ez? Gure jokaldi kantxa hori ere aldatu egin delako. Ikusten dugulako gainera oso azkar aldatzen den gizarte baten bizi garela, ziurgabetasun handia dagoena, ez? Pandemia bat etorri aldan moduan krisi ekonomiko-klimatiko bat daukagu, Hirugarren Mundu Gerra, orduan hau dana, honi buelta bat eman behar genion, eta ikusten genuelako, hori hausnarketa batekin egin nahi dugu. Baina hausnarketa hori ere berezia izango da. Ez? Aurreko moldeak ere buelta bat eman nahi genion, eta hori da justo batera jauzi dinamika. Eta ikusten genuelako batez ere euskararen gaia, euskararen auzia gizarte osoaren auzi bat dala, eta nahi dugu konpartitu gizarte osoarekin. Eta dinamika horretanako adibidez hori izan da nik uste berezitasun edo nobedade handiena. Gonbidatu ditugula euskararen mundutik kanpo ere badabilen jende hori. Betik esaten dugunean ez, euskara hurbildu behar dugu etorkinengana, euskara hurbildu behar dugu gazteleraz dakien horrengana, euskara hurbildu behar dugu. Ekarri, gonbidatu ditugu, gure dinamika horretara, eta horre proposamen batzuk egin dizkigu, talde horrek, eta talde horren proposamenak integratuko ditugu gure kongresuan. Orduan ikusten duzue, bai da birmoldak eta fase interesgarri bat. Bertigo pixka bat ere ematen du, ez dakigu benetan, barita magikorik ez daukagu, hau esperimentazio fasean ere bagabiltza, baina nik ilusio sartzen dut, gauza oso bereziak irtengo direlako. Bai, eta gero nik uste, badau beste puntu bat ere, eta da, kongresu orain dela 11 urte egin zen, eta momentu honetan topagunea osatzen dugunon artean, askok eta askok ez zuten parte hartu, orain dela 11 urte, eta ez dute ezagutzen ere, esango nuke ja testua, ez? Orduan onartu zen testua, eta nik uste horrelako kongresu batek ere balio duela hori, irikitzeko, jarraidura lantzeko, eta batez ere trinkotzeko, eta esateko, hurrengo 10 aldiari begira, ados algaude nun jarri behar ditugu indarrak, eta horrek trinkotzen du mugimendua, bateratzen du, eta indar berritzen du. Hori da idea. Hor badago datu bat, kaleko erabileraren datua, eta da, 89an egin zen, lehen neurketa, oso garezpan nabil, eta orduan 10 puntu eta piku zen, Jamaika, eta azkenengoan izan da 13 inguruan. Beraz, 25 urtetan 2 puntu mugitu da. Espalin badugor jauzi bat ematen, arrisku handia daukagu atzera egiteko, ez? Askotan aipatu dugun bidegurutzearen ideiarekin, ez? Bestelako bultzada bat behar du, hizkuntzaren bizi berritze prozesuak, eta bultzada horren emaitza izan behar du erabileran jauzi bat. Alegia, erabilera haunditzea. Erabilera haunditzen den neurrian, euskararen presentzia, euskararen beharra, euskarariko motivazioak ere haunditu egingo dira. Eta bestela atzera egiteko arriskua daukagu. Bai guk, eta eztabaida berbera eta kezka berbera dago Katalunian, dago Galesen, dago Bretañan eta dago Galizian. Bai, azkenean kezka hori ez da topagunearena bakarrik, euskararen biziberritzea mugimenduan eta gabiltzan guztiona da, konturatze garelako, ezagutza bai hasi da, baina ez erabilera. Orduan hor, haustura bat dago. Eta jauzia, zergatik gainera erronka hori jarri diogu. Nik uste dut topaguneak ere bere burua aldunduta ikusi duelako, esan duen, norbaitek egin behar du proposamen bat. Eta kasu honetan, guk egingo dugu proposamen bat. Euskalgintza, euskararen munduan edo inkluso euskaratik kanpo dagoen gizarteko eragile sektore horiei guztiei.
ikusi dugulako, badaukagulako hainbat urteko esperientzia, badaukagulako oinarri sozial bat oso potentea gure bazkide eta gure euskaltzale aktibatuekin. Begira euskaraldiarekin ere lortu izan dena. Bueno, irten gara, gaude pixka bat indartsu eta esan dugu, guazen zerbait eskaintzera, eta batera jauziren bidartez egingo dugu, ez dugu betiko moldean egingo. Nik uste dut hori dela baita zergatik jauzia, erronka ere ipini diogu handia guretzat. Ez bakarri guri, baizik eta euskal gizarteari erronka bat jarri diogu. Ezinbestean, aurrera egiteko modu bakarra hori da gure analizia. Nik uste ikeragarria dela euskalgintzak lortu duena azken hamarkadetan. Uste hortik abiatu behar dugula. Eta segurazki Europa esango dut, bestela emango du, baina Europako hizkuntza gutxituen artean horrelako hizkuntza gutxietuen aldeko biziberritzearen aldeko mugimendu sozial gutxi dagoela. Hemen egin dena ikeragarria izan da alde hortatik. Baina mugatua da. Eta uste dute momentu honetan gertatu dela euskalgintza indartzen joan da, euskalgintza profesionalizatu ere egin da, daukagu beso tekniko oso potente bat, baina behar bada gihar soziala mantendu dugu, baina gehiago aktibatu beharko genuke. Eta uste dut hor daukagula erronkari nagusienetako bat, eta gurea gainera hori dela, funtzio nagusia hori dela. Nola aktibatu herritarrak, nola aktibatu hiztunak, nola aktibatu gizartea, eta pixka gainean nola sortu mugimendu zabal bat Euskal Herri osoan zehar, ez? Momentu oso komplikatu batean, lehen aipatu ditugun faktore demografiko, soziologiko, globalizazio eta guztioengatik, eta gero Euskal Herrian bertan, bai Estatu Frantziarrean eta bai Estatu Espainolean, badago joera atzerakoi bat, hizkuntzak bete-betean ukitzen dituena, eta oldarraldi judiziala da horren adibideetako bat, baina bestaldetik ere bada momentu interesgarri bat, momentu honetan hizkuntzen gaia, agenda soziopolitikoaren erdi gune-gunean dagoelako. Nik uste dut, estatu mailan behintzat, nik gogoan dudanetik lehenengo aldia da, hizkuntzen gaia hain gune zentralean daudena, ez? Bueno, guzti hori daukagu eta ea asmatzen dugun aprobetxatzen. Nik uste dut erronka nagusia batez ere da Kikek aurreratu duen horretan. Oldarraldi judizial espainola oso gauza konkretu eta helburu konkretu batzukin dator eta horri aurre egin behar zaio. Baina gure kantxa da hori, ez? 21. mende globalizatu honetan, zeinetan gure lan egiteko eremua kantxa aldatu da, gure moldeak berrikusi behar ditugu, ziurtagabetasun eta bertigo pixka bat honi aurre egin, egia da hizkuntza gutxituen kontzientzia eta hizkuntza gutxituen mugimendua oso indartsua izan alda guretzat Europa mailan, eta horretaz baliatu behar dugu, hau esateko besteak beste, Espainiari eta Frantziari, gu ez gara gu, da hau Europa eta planeta osoko, mundu osoko ondare bat da. Orduan gu eskatzen gabiltzana ez da txokokeria bat, hau orduan, bueno, egin behar duna irekidura hori, igual gure ikuspuntua lehen oso lokalean lan egin dugun garai batzu horietatik ireki, zabaldu gure ikuspegiak, gure diskursoak ere bai, azkenean Euskal Herria bera ere asko ireki da, gatazkaren osteko Euskal Herri baten bizi garelako, honek ere gure diskursoak eta lan egiteko moldeak berrikustea eskatzen digu, baina hori, Europan, munduan hizkuntza gutxituen testu inguru horretan jarrita horrek ere zilegitasuna ere ematen digu, oldarraldi horretan esatea, hau txokokeria zuek egiten zabiltzate, gu beste testu inguru baten bizi gara eta hortik hitz egiten dugu, hortik abiatzen gara. Bai, eta hor, azkenean gure indargunerik nagusiena zein da, jendea, herritarrak. Herritarrak hizkuntzaren alde dauden bitartean eta herritarrak hizkuntzaren alde aktibatzen baldin badira, hor aurrera egin ahal izango dugu. Hori gabe ezinezkoa izango da. Eta gero horrekin batera noski hizkuntza politikak aktibatzea, marko legalak egokiak izan daitezen, eta nik uste hori
leheno hori mugatzen gendu neurri batean gure esparrura, baina gaur egun ja, ikusten ari gara, Europan ere asko jokatzen dugula, estatuetan ere horre badagoela gatazka eta badagoela hor jokoaren parte bat, eta gero baita noski Euskal Herri barruan, ez? Orduan, bueno, nik uste denok egokitu behar dugula testuinguru berri honetara, baina gauza bat garbi dago. Edo guk egiten dugu eta guk bultzatzen dugu, edo inor ez da etorriko kanpotik gu laguntzera. Irateri aholkuri batez. Nik uste, aholkuak ikasi egin ditugu, eginez elkarrekin. Baina badaki telefonoa, e-mailak eta hemen nagoela. Eta uste dute, orain arte ere elkarrengandik gertu izan garela. Eta nik aholkuak ez, baina animo pila bat, eta sorterik onena, ze uste dut gaina oso ondo ingo duela. Eta, bueno, zai, a ber, pixkat, zer dakarkigun, ez? Bai, hori da. Bai, alde horretatik nik asko ikasi dut Kikerekin, zuzendaritzan eta egon garen urte hauetan, eta orduan irakaspen horiek badatoz ja eta hori. Eta bai azpimarratu nahiko nuke hori Kikegandik ikasi dudana da, berak fokoa betik ipini duela hori pertsonak aktibazio horretan. Ze importantea dan topagunearentzat ere bere bazkideak aktibatzea, bere elkarteak, pertsonak aktibatzea, euskaraldia, norbanako hoiek, euskarara ekarri, ez bakarrik hizkuntzara, baizik eta kontzientzia horretara eta mugimenduan sartu. Mugimenduan sartu. Orduan, alde horretatik, eta gero beste bat, eta ez hartu txarrera, baina pelmada ematea. Ikusi zaitut, bazkiden atzetik, eta deitu, eta etorri, eta bilera ingo dugu, eta ingo dugu saio bat, eta emango dizuet formazio, eta etorri, eta zenbat lan egin duzun, eta hori da, aktibazio horretan, berak transmititzen duen energia horrekin, baina ze importantea da jendearen gainean egotea, eta bebai, eta ilusio hori transmititu eta lagundu, akompainatu. Bai, eta nik uste gainera, azken honetan, ari naiz katalan irakasle baten liburu bat irakurtzen, eta berak aipatzen du, katalanezko irakasleak izan behar dugu erakargarriak, izan behar dugu simpatikoak, izan behar dugu ikasleentzako irakaslerik onenak. Horrela erakarriko ditugu, eta guk nik uste erantzukizun hori ere badaukagula. Zergatik etorriko da jende euskarara. Eta uste dut hor, guk ere, pasio hori transmititu behar dugula, eta euskarari gertakioken gauzarik txarrena da bihurtzea gai gez eta inongo erakargarririk gabeko. Azkenean, Kikegandik eta ikasi duena eta topaguneak nik uste daukan zilegitasun hori da koherentea garela. Egiten duguna eta sinisten duguna batera datoz. Eta orduan saltzen duguna, kombinatu artean, transmititzen duguna ere batera dator. Ze bestela da, kea saltzen goazela. Nik hori bai ikasi dut Kikegandik. Bera da, horrelakoa da, eta transmititzen du bide hori. Eskertzen da, hori transmititu bali. Begira, nik hori asko ikasi dut Kikegandik, eta hori jarrituko dugu. Eta lehen esan dagoa, etxara libratuko guta zain askar, zure telefonoa imila eta elbidea badaukagu, eta Tolosan agertuko gara pankartarekin, ez gara pankarta, pentsatuko dugu zerbait.